Txantxangorria, euskaldunontzat hegazti ikonikoa. Ondo ezagutzen dugu bere itxura, nola egiten duen hegan, bere migrazio garaiak, eta fisikari dagokionez, fisika klasikoaren ondorioak pairatu ditzakela ere bai. Baina eskala nanometrikura hurbiltzen bagara, mundu magikoan sartzen gara. Mekanika kuantikoaren erresuma da, nun ezinezkoa dirudiena ohikoa bihurtzen da. Naturan, kuantika eta bizitza dantza delikatu eta konplexu batean elkartzen direla aurkitzen ari gara. Badirudi, esate baterako, txantxangorriak eremu magnetiko erabiliz orientatzeko duten gaitasuna fenomeno kuantiko batek ahalbidetzea. Korapilotze kuantikoak hain zuzen ere. Hori gertatzen da euren begietan aurkitu den kriptokromo izeneko proteina bereziari esker. Argi fotoi batek kriptokromoarekin talka egitean, honek korapilotze kuantiko egoeran dagoen elektroi bikotea askatzen duela ikusi da. Elektroi baten spin izeneko propietateak bi balio har ditzake. Bi balioak, kontrajarriak edo berdinak izan daitezke. Korapilotze kuantiko egoeran dagoen elektroi baten spina aldatzen bada, bere bikotean ere aldaketa eragiten du, urrutira bada ere. Eta zer ikusia dugu honek eremu magnetikoarekin? Badirudi gertaera magiko hauek eremu magnetikoaren orientazioarekiko sentikorrak direla. Orientazioa aldatzean, elektroietan gertatutako aldaketen sekuentzia ere aldatzen da. Honela, gure protagonistak eremu magnetikoa nolabait ikus dezake. Baina ez da hori kuantikaren eragin bakarra izaki bizidunetan, ikerketen arabera. Zeluletan gertatzen diren bestelako erreakzioei begiratzen badiegu, gorputzeko entzimek bizi prozesuak abiadura harrigarrietan egin ahal dituzte, dirudienez, tunel kuantiko efektuari esker. Fenomeno honek, partikulei mundu klasikoan gaindiezinak lirateken esi energetikoak zeharkatzeko aukera ematen die. Imaginatu pilota batek partikula bat irudikatzen duela, eta muino batek esi energetikoa. Gure munduan, pilotak nahikoa indar beharko luke muinoan gora eta bera ibiltzeko. Biokimika klasikoren arabera, entzimek egiten dutena da beharrezkoa den energia hori murriztu eta erreakzioa azkartu. Baina mundu kuantikoan, pilota beste aldean ager daiteke esi energetikoa eskalatu gabe, partikula eta uhin gisara jokatzeko gaitasunari esker. Badirudi hainbat kasutan, entzimek bizitzari eusten dioten erreakzioak bizkortzeko erabiltzen duten trikimailua izan daitekela tunel efektua. Izan ere, ikusi dugunez, hidrogeno transferentzia dakarten erreakzio entzimatiko askotan, tunel efektuaren eragina egon badago. Baina kuantikaren magiak ez die eragiten bakarrik animaliei. Landareetan ere aztertu dira halako efektuak. Izan ere, nola da posible landareak horren eraginkorrak izatea eguzkiaren energia kimiko bihurtzen? Misterio horren erantzuna fisika kuantikoaren beste efektu batean datza, gainjartze kuantiko izenekoan. Gainjartze kuantikoaren arabera, partikula bat leku batean baino gehiagotan egon daiteke aldi berean. Badakigu argiak klorofilaren barruan dagoen magnesio atomoaren elektroi bat askatzen duela, eta elektroi horiek beti erabateko eraginkortasunez aurkitzen dute modua erreakzio gunera iristeko. Elektroiak ez dira bidetik galtzen. Nola da posible? Elektroi horrek bide posible guztiak hartzen dituelako aldi berean. Hori da zuzen ere gainjartze kuantikoaren oinarria. Eta gure elektroi hori leku guztietan egongo da aldi berean behaketa egiten dugun arte. Esan dizuet magiari buruz hitz egingo genuela. Txantxangorri baten orientatzeko almenetik hasi eta zuhaitzetako fotosintesi prozesuraino, mekanika kuantikoak funtsezko eginkizuna du bizitzaren fenomeno harrigarrienetan. Horrela, izaki bizidunen baitan, eskala txikienetan badira oraindik aurkitu gabe dauden sekretu kuantikoak, eta magia eta zientzia bat eta bera izan daitekeen unibertso bat agertzen ari zaigu.